azken antzerki hau eskeniko jo. Baina esan dira aktore goatzeko, guztia ondo bukatzeko eta urrengoa produktu azteko. Eta txalo zaparra da handi batekin, kusiko ez dut, motore antzertuko duen, txekorra antzertu. Bide luzeak eta... Ez denarekin, ez zulatu gero, Eta ipurna zaiten ezko, haragien maiatu da zaduko zaiota. Eta haragien gozoa jarrikot. Lujo baiatua. Beran, azazkak irgurun, mamik ez tantokin. Berandu zazten ez ziritxiltegira. Iontze, zagoazek etxe itzultzeako. Baizea, arratxalde handiako gubernendea, batik handiru piarra hartuta. Oinetako baten primean nabine gaztatei. Non gastatu izango dela uste dut, denok ere jantzez eta oinetako ez gabiltza sobranetan. Ez gero joko guratu, Urti osoko lan hartu begun baten gastatu behar, Lasa inasi. Zue segi atxurren da. Guk gure zintzenio ingo niau. Hoxe, zedurra, arra, rotik, hau bitartez, ziento pare bat, azar handarik harriko izkia duzero gora partidutzen handatzen. Tira, zazte, honez gero, zuiti behera bertzen duten txekorra eta iruek. Aidatxo eta bide luzea buketa! Aita, mugiadi. Ara, Martin! Ikuste Alex piuratako txekorra zio gaina Dominikok! Erosi duen arakin ez du ikuluzik pulu gehiagi saiatu. Gure arkituko zituen laspa uste baino erragok! Salbaitek ez duru izango gor ez da kuidadoi! Aixekatuko zen beixerrak zartai! Bizilagun betzatzen zu jango lotxek, txelkorra da luzeta, atze zorrotzak. Tira, Martin, eman ezinak galazta adigiko nahi ere! Eman ezinak! Alako txeko txarrazta gubeginak espal... Gure beginak aurrean aspaldi azten du! Txekorra hona da. Txarra karraztu ezeate. Haukerrena, eunen ikustea. Zemak esaldu bezue, bi errealetan! Ha! Txega, zure txarez duk, hau joztiko adina, biruketa! Aurrea baitut baino horren bestean ere! Ez daukezu dirutez. Horako txekorrik ikuion. Bokatuko nik ez baiet! Lehenko sartu egiten zuen ikuioa, eta ganado guztia lokatzetan galduta zebilen goseka katzen. Lokatzetan! Gaur ere ondo zepilatu eta jarrizkio zuek hori baldakizu zer den. Kotxea, jokatuko dut txekorra! Galtzen badeu, zuentzat, eta irazten badeu! Bere balioren arako bi, ordaindu zuen guri! Konforme, bera lexilareta dunak! Botia da tardo eta da arro! Eta amusiako kartar! Gilan beste itetzeat Ontsia tozte beste dit bat euskorra eta eztea petrala! Eta ez dugusun hasi behar aldezue. Apustu ratoita koko jokun. I, asterretu da zioate! Nik ez dut aberna barran izi juri nahi, Hemen txegara soan bezala! Nune xibrar deu? Akia, konaz, que se baino nena zen lurren esei! Zuen izin arazko kanpo lurren! Osta berte izu ez dezue urto segurik atxeko. Bai.
Ba, azaretin geha eta txekorra museo jokatu eta bi hauek trampa indue.